Bueno, nintxe nago, iritsi da ostirala. Bueno, no sé si con este nintxe pasmesela, baina, bueno, a ver, semos alitzate, obeto xio, bueno, igual diarra, izate behirea, eta, bueno, gauko postria, tarta ingo dugu, tarta bat ingo dugu frutarekin. Bakoitzak erabakitzeko ze fruta. Niko handikan ez ditut hemen jarri, baina handikan ez dutelako erabaki. Ingo duguna da krema, eta hojaldiakin beko azpiko, tartaren azpikoa, eta gero ia pensatuko dut. Orduan, gaurko osagaiak. Hojaldriakin, nik batxutan pasta florakin egiten dut, baina gaur erabaki dut hojaldriakin egingo dutela. Hojaldria egin dut hemen, zapaldu da bilioarekin, moldia jarri dut, eta gero, pixkaten edo horrekin horrela egingo dut, ez igotziko. Beste batzuk ere, hau egin beharrean, paper albalakin, babarrunak edo garratua jatzen dute, ez igotziko. Bueno, gero hau xein, bukatzen. Vale, eta hor du, limoizko krema bat egingo dut, erabiliko ditut. Bi zuko, bi limoiarena, gero, limoia arraiatuko dut, batena, eh? Hemen txedakat, gorringo bat, eta gero, hiru arrautz oso. Eta gero, 30 gramo azukreana. Hotzian, denak nahaztuko ditut, gero, hau dena ondo nahaztuta dagoenean, kazula onta botako dut, suan jarriko dut, eta suan irakiten azten danean, hortxe bukatzen da. Ostutzen utziko dugu, hojaldria bitartian labea nahango da, labea ia pixututa dago, eta hau ere hotza dagonean, kremare ostuta dagonean, gainean jarriko dugu, eta gero frutatxoa jarriko dugu. Bai, gero krema irakiten bukatzen dagoenean, ekeltzen dagoenean, eta ostutzen usten dagoenean, batzuk gurin pixkat botatzen diote, zuek ikusi. Hori ja, bakoitzaren gustora. Bai, bueno, hau dena montatuko dugu, eta beste ikusiko da, ikusiko dugu horrekar, bale? Jo! Bueno, hemen txin ez bueltan. Gabetik atea dut hojaldria, kremare ia ostuta dago, eta hoen krema honea botako dut. Txapaz, musu bat zuretzako zure musika berde eta besteko, beste lasu txarran ezabesten. Bueno, hemen txin. Krema guzia botako dugu, zapan banatuko dugu dena hemen ikan. Zuek ere, seguro, ostiraletan abesten dutela, ez da, ikusi alde zuet txapazen bideoak. Bai, ikusi alditu zuet. Bueno, hemen txe, dena, goxo, jarriko dugu hemen txe, dena, a ber, banatuko dugu, eta hasiko naiz montatzen, eh? Gero bukaeran ikusiko dugu nola gelditzen da. Gaur ere, fruta aparte ez dizuet jarri, ba, gaurko tartare frutaskoa dalako. Urrengoan, a ber, pentsatuko dugu, guen dira nuzte pentsatu, zerbazetan batean, baina, pentsatuko dugu, txokolatia sartu beharko dugu, ez pixkat, Ose dirutze zaizue, eh? Bueno, hau, ja, hemen dena jarri deu. Eta, ni hasiko naiz honekin, gero ez dakit nola bukateko eten, bale? Aber, zirutze zaizue, jarriko deu horrela. Eta, pixkanaka, tartatxoa bukatuko dut. Beste darten. Bueno, listo, bukatu dut. Bueno, nik gaur horrela xe jarri dut, zuek agian kiwia egual ez espaizue guztokua egintza zuen alderatziz, marrubiz bete, eta gero erdilean platanoa, melokotoiare bai, brinioia erosidet, eta gaur oso goxua zegoen manilak ez nakantatokirik. Beraz, ba, bueno, bukatu dugu, mesedez, behar dizkizue argazkitxo bat, eh, animatu, a iraola, a bildua, zaroskoikastola.net. Bueno, zainu zaitezte, Mushu, mushu, potolo, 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 potolo. Adiós.